Eta beraz, data horretatik aurrera, zinegotzi ez atxikitzat hartzeko eskaera egiten dugu. Horrela izanik, eta bere eskubideak bermatzea dena, 2016ko ekainaren 20ik aurrera, Alvaro González Cosío zinegotzi ez atxikitzat hartzen da. Aldi berean, udal taldeko alderdi sozialistak bost zinegotziz osatuta egotetik, lau zinegotzi ordezkari edukitzera pasako da. Hitza Alvaro zinegotziari, zuzea epatu negatu, ez dela. Bueno, simplemente agradecer a los servicios públicos del ayuntamiento, los informes que han hecho, que sí que han, pues, han necesitado una dedicación especial y pues, ha utilizado mucho su tiempo para hacer un informe acorde al ayuntamiento y la calidad que la han ido conseguir.